atzo bultzakata oso justu ibilizalako. Bakarrik bizimo berri hontan lehengo oitxure zarrak ahaztu barrazuzke pixka bat. Buile hoi, maldizio hoi. Pelota harrika bota eta hoi gutziko lituzke asko zobe. Atzo Arretxe bigarrenak eta Zeharrak 22 eta 14 irabazi zieten hirugarren partidan Mikel Goñi eta Eulateri. Eulate lanean berriz hasi berria da. Geldialdi luze xamarra egin ondoren eta binekako atzelari txapelduna oraindik ez dago punturik onenean, ez da urrik eman ere. Eta hemen lehenbiziko tantoa González eta Barriolarentzat. Beste pilota bat atera nahi dute Urdinek. Aukeratu dute Sebastian eta Abelek. Bigarren final aurrekoa, bihar ere beste horremeste gertatzen da, irabazten duena finalera, Galtzailea etxera. Biharko final aurrekoa berriz, Xalak eta Lasak jokatuko dute, Olaizola bigarrena eta Beginoren aurka. Xalak eta Lasak ez zuten lan asko egin beharrik izan, 4-1 irabazten ari zirela Txafek min hartu eta erretiratu beharra izan zuelako. Eta atzo berriz Olaizolak eta Beginok irabazi ondoren, Olaizola bigarrenak eta Beginok irabazi ondoren, bihar elkarren aurka jokatuko dute bikote horiek eta gaurko irabazleen aurkako finala izango dute. González, Zeharki. Azkar eta ongi. Lengoa mikate ederra osatu zuten. González eta Barriolak oso ederra. Elkarrongi hartuz gainera. Ea gaur, atera du Sebastianek. González Villa, Antxoa, Txokora doktore, Koka. Jo. Nola pasatu den defentsatik erasora. Deja da bikaina benetan, Bai, oso nahi zandek, guain gota zuzen Junde Zabalea, eskua etorri zaio eta hor motxeen arriskutxu, Hor pelota defensati atakea errez pasatzean pelotariek. Luze atera du. Eraman Barriola. Etxi Otxandok, hor ongi pentsatu beharra dago, Txandorena, txapapera lehenguan partida hundia jokatu zuen, Titin eta Zubietaren aurka. Alderik galdu gabe, oso sendo. Gaur
Hasieran gatxere, baina hasieran bi pelota honak galdu izki. Indartsu. Ezker Sotamanoa. Arriola. Jota zaila eraman du. Atzera González egirekiz. Otxando gezin. Agintzen hasi gitu behintzat. Bai, agintzen eta gero gainea batipa dotxandoena hasiera honatzeko da partidoi. Bai, indartzuo eta gehi gozatzen eta min gehi iten, bai. Golea luzea Gonzálezek. Eutsi Otxando. Jetxi Abelek. Egurrean. Ikera garri, eman zidan. Atzera orain, ongi gozatuz. Horregatik moztuz, Abel, bintartea. Atzera Gonzálezek. Eutsi, Otxando. Formabiak eta tanto. Otore. Bai, horrez azintik, Abele ondo, gozatzen. Eta aurren berrin González puskatzen, fresko zeo, indarren zeo. Sasoien. Sei eta bat. Leharki gozatu dik errauteko zuloti, baino Erresto indartsua eta ona izan da, baina
Koka, jokoan hasi nahirik. Ongi Otxando. Bikain Barriola. González, bostetik. Erki gutxi. Okerrik etzet horrek eta erki mozutzen diko. Aizkio Gonzálezek Otxandorenak eskatu eta atzeratu. Eutxi. Barriolak, Ormabikoa. Zabalera Gonzálezek, Eutxi Otxando. Hori ezkerra, Eta eskubize oso ondo aiet, Lehen gole bai da gaur bikain gozatzen, Oain denu jarri hori. Txapara! Beak oso ondo jokatzen olakotan pasatzen bezala eta bikote gorri behintzat eta Otxandoenak ia mordoska izki galdu eta behin ez ditu gagintzea pasa, Eta Juan Txoke beti maila hontan bentaja mundikin jokatzeko aurrelari edek. Aizea alde dula jokatzeko aurrelari edek maila hontan. Eta salduta zebilek, gehinen, ia era bat. Dejadaz tanto bat egin du. Baina ezinen dabil. Otxandorenak, Gonzálezek sakez bi egin ditu eta Otxandorenak beste lau pilota galduak, bi behartuta nahi bauzue, baina Suerte txarrazo baina goiko txapa, bekoa, baina mordoska galtzen nahi, Otxandorenak hasiera hona atziko, eman partidu. Okaren gancho luzea, Jaso Gonzálezek ongi. Otxando! Ongi Abel. Oso ongi. Zazpian baztertu. González. Pronti serdian. Baina bederatzira. Geixiago arrotu. Bederatzi terdira baztertua. Bila doa. Kukurutzatu nahi bezala. Baina, Barriola antxe zen ba. González abiatu eta zegoen eta ez du ies egiterik izan, baina Barriola bestela eramango zuen, González traba inez palio. Ne ustetan bai. 2 eta 8 iragarkiak. Bi Koka eta Otxandorenak, 8 Barriola, González eta Barriolak. 16 minutu partidak, 7 terdira doa jokoa. 121 pilota kada besterik ez. Erraz agintzen ari dira González eta Barriola. Txokora Juancho, Ederki. Goxo bater indarri gabe Ederki utzi du txokoan.
3-8. Beharki gozatu zemena zaten. Besteak. Hori ere gora. Ez da gipa, Koska bajo dik. Koska, bai, baina ez da nik txapa jote duen. Txapazpin koska bat bazeo. Nik balekoa izan dela esango nuke gainera, ez dakit, Baina, neu barruan izan dela esango nuke. Ea errepikapenak argitzen digun. Txapazpin bazo koska bat eta txapa eta koska joitura. Bat baino gehiago ere, bai. Irutu zaten nahi. Eta txarra izango da, Ilupena, baina. Ez daukagun hon baita errepikapena eskintzen. Ja. Txapa eta koska bat itei eta ez da txapa izan. Ez dakit bat txapa jote duen horrek. Bai, tu neure zalantzak. Dudakoa nola nahi ere. Otxondo, forzatu gabe. Arriola. Barruan. Beharki etxia. Aurrera egin du Gonzalezek, gero koka gurutzatu ere eginda, eta ez da gipa horrek pixka bat despistatu duen Abel edo... Arritzeko gala Abelek esaitza peloto. Ni golagotan beti izaten dit. Atzelarin kulpe gehiago dek aurrelarina baino. Atzelari argi hon beharrazokek aurrelari aurreak abitzanen. Eta irukoaz bat, pelotoi, ez tek izan horran bilinda gehituana. Abel atzelari izan da... Abel okerra da hori. Abel atzelari izan da arritzen hau, goi pasatzea Abelei. Gainera Gonzalezen kasuan aurrelariari konfiantza ematea zein garrantzitsua den kontutan izan da. Hor Gonzalezek bai jakin behar duela atzelariak beti lagunduko diola aurrera egiten duen bakoitzean. Orain honetan ez dio lagundu. Eskubi asko gozatzen ari Gonzalezenen boleaka da. Atzera Otxondo. Beharki etxia.
primeran jetxia, erra izan da. Oso torea, Amarretalau. Azkeneko hau begira zeinen ederki moztu duen Barriola. Bost eterdiera jetxiz, zoragarri. Gonzalezak pilota aldatu nahi du. Baina ez du azken erabakirik hartu nahi Barriolaren oneritzirik gabe. Orduzu Iñaki Olortza, Euskadi Irratiko lankidea. Goizian goizetik lanean hasita. Diana Entzierroa denen berri ematen du. Eta hemen Laberrit pilotalekuko Armailak. Beira. Jendearen erantzunaz keixatzeko arrazoirik ez daukate enpresek. Eta beste aitormen bat egin behar dut. Hain justu ere, guri Euskal Telebistari hainbesteko erraztasunak ematen dizkigun Iruneko udalari. Egin nahi diot aitormen bat. Iaz sekulako beroa pasa genuen, Josean, gogoan izango du, nola ez, hemendik 10 urtera ere bai. Iazkoa ikaragarria izan zen, ikaragarria benetan, sekula ez du pilotaleko batean alako berorik pasa. Eta eguna joan eta eguna etorri berdin, eta orduan gogor salatu genuen, alako pilotaleko industrial batean, gainera lanak egin berri diren pilotaleko batean. Etzen ura onargarria, etzen parte honekoa, baina aurten irten bidea jarri diote, eta aitortu beharrekoa da. Aurten giro aparta diago, naiz eta... Egoaldik alaxe etuk, Baita. Aurtego udarak eta udaberri izango, ze ikusi lehen urtegokin. Lehen urtere kanpon bero ikeragarri gituen da, barrun beroa sartzen dut, eta hemen ikeragarrizko bero pasagai ditu baino aurten kanpone fresko zegoen. Horrena bakarrik ez dugu izango, hemen hainbeste beteka da... Atzo guen bero. Atzo gehiago. Atzo jende asko guen eta... Atzo bero guen, baino kanpo goaldik egiteik. Igualeko xea, aurtengo giroa behintzat. Atzera Barriolak. Abel oso ondo jokatzen nahi dut, Asko jokatzen. Asko gozatzen da, joku ondo nahazten, bikain moztutzen dik. Horrein tartetan milik jendik hor gaina, Atzera Sebastianek. Erra. Ezkerra bilatuz, jota. Dotorea. Benetan dotorea. Dotorea izan da benetan. Txokoan, erki. Lenguan asko jokatu zuen
Gainera, Pipinen aurka taktikoki ere oso egoki aritu zen. Eta gaur ere oso lan ona egiten ari da Sebastian. Egindakoak 6 ditu, galdutakoa bakarra. Barriolak egina bat galdutakorik ez, alegia Urdinek bat besterik ez dute galdu. Bai, gaur tatikoki ondo jokatzea errezagoa dek, erabat agintzen nahi dilako eta kontrarioke asko aldatzeilako lehen unetik. Baina oso ondo jokatzen nahi dek, bai. Serio, gauze gondo iken. Atzelarik bazeuk ez ikusi honetzat, Abele pelotari amorratuek eta agintzen nahi zaiok, erakusten eta oso ondo konpontzen nahi du bik. Goku ondik izan ebik. Otxandorenak oso gaizki jo du. Zenbat ditu galduak? Asko, Iñaki, 6 galduak. Asko dira. Beste sake bat ere bai eramatekoa. Besteak Koka gutxi du eta. Asko dira, asko. Begira, galdutakoak, Kokak bat, Otxandok 6, Gonzalezek bat, Barriolak bat ere. Luze atera du, pasa. Arri baina pasatu ginda. Barriola. Getxi, earki berriz ere. Gonzalez Gabeli utzi, atzera Leitzarrak ongi gozatuta, 6 terditik boleaz, oso larri. Koka. Era salduta dago. Ezertarako aukerari gabe Juancho. Horma biko Abelek. Moztu Kokak. Jaso Otxandok. Gonzalez. Atzera, ezker horma gehiegirekin. Dikein Barriola. Bildu Sebastianek, Otxando. Gauzak okerrasten direnean sake erresto bikain bat izan du. Goiko txapara joan zaio. Hau ere pilotaka da ederra izan da. Oso ongi gozatua, eskuan bikain sartu zaiona. Hemen Sabaiak liberatuko zituen, pilotaka da arroa izanagatik, baina pero goiko txapara joan zaio. 15-4 iragarkiak. Gonzalez eta Barriola 16, Koka eta Otxandorenak 4. Sake bueltan errematea Gonzalezek eta tanto. Haue kanpoa. Kokak erantzun egin nahi.
Zenbait sakez eginak Gonzalezek 3, horietako 2 Kokak bolea zutxo egindakoak. Zerki. Buru oso behartuta saiatu egera maten baino. Ezin eraman etxen duela. Gainedi pasatzen ari ditu. Bai, era bat gainea, era bat. Pasara ikeragarri ematen ari ditu. Bagarri bikotea behintzat. Partiduko gauz positibo nago isen bikotea behintzat oso ondo jokatzen ari dela. Abel da González behintzat erakustan egiten ari dela. Baina bikote gorri era bat ezinen. Atzera Sebastianek. Erreboteko zulotik, Jaso Txandok. Erki. González. Ederra Sebastian. Benetan dotorea. Oso ondo bilezun eta bai gontan bai. Hor, sokon dotore utzidik. Ederra izan da benetan. Laixu duen Pampi Ladutxek berak sinatzeko modukoa. Bera zabalerantza zikoa da. Txokoan ezin beto, bueno, eta etzi pilota emankizunik ez dugunez, bihar bai, baina etzi ez. Oraintxe aprobetxatuko dut, etziko partez, Pampi Ladutx zoriontzeko, uztailaren 13an sortu baita azkaindarra. Zorionak eta unitz urtez, Pampi. Atera du Gonzálezek, luzegia. Dottore Abel. Kokak ez du gurutzatu. Atzera Abelek, Dottore, baztertuz gainera. González. Txokoan deja da, Dottore, honek ere, asko jokatzen ari dira, ikaragarri. 24. Eta urtengo San Ferminetako pasararik handiena hartu behar dute Koka eta Otxandorenak. Halako emaitzarik ez da izan orain arteko partidetan. Atera Sebastianek. Jaso Txandok. Juancho Koka,
emaitza pixka bat itxuratu bintzat egiten duten. Zabaletik, Altzatarra ez. Mugairiarra, Baztandarra. Orain Altzatarra. Doktore Abel. Juancho Guerra zebigaldu du ere 21-4. Eta Abelen antzaldatzea benetan aipagarria dut, Josean, orain gustu ematen di partida bukaeran ere kolpea tiratzen ikusteak eta takoak espadramo gehiago jartzera joaten eta ez diagu behin ere ikusten partidaren buruan lehen berriz hirugarren tanterako hasten zuan horretan eta 3-4 aldiz jardun behar izaten zian egin gizun horretan. Hoi ahaztuta zer, hoi aspaldiko zea ditu, gutxiro hori eskutatik aizkin izaren da itxuro eman zin, denbo luzen, baina ahaztuta zeok eta joko hondik izo gainea, lehen oso ondo gauzun da gaur dena ondo iten aidek. Asko gozatzen gainea, ezkar eskubi. Aleik ez di galdu gainea, konfiantza hondikin, da gero mozture, bintartea bikain eta aurrelari agindu eta bikain partu borobin iten aidek. Erramintak ongi izatea ezinbestekoa da eskuz zerbait egiteko. Eskuina oso gaizki zuela ibili zen Luzaroan, ezin burubiderik egin, azkenean hartu zuen ebakuntza egiteko erabakia eta ez du ez horren damurik Leitzarrak. Berriz ere hor da, puntaren puntan. Hemen atzetik, erki, kendu eta bilduz. Kontrakantxatik, Jetxi. Egurrean González, arri eramandu Otxandorenak. Moztu Sebastianek, eskuinez ere oso ongi. Gantxoa. Txokoa mutzina izan du goxo, Azkaindarrak. Txapazpira joan zaio. 5-21. Bukaera doktorea eman aizion Orgeiaokari eta bere lan bikainari. Azkaingo zezen honek. Txapazpira joan zaio gainera Otxandoren antzikoan. Lasterka. Txokoa zaintzera. Goiko txapara. Arrasto bikaina izan da. Bikaina benetan. Begira. Bederatzi terditik goiko txapara. Lagundu dio, baina ez daba Jetxi. Hori arrazori gabe eraman du Ormabikoa Kokak. Beste Ormabikoa Gonzálezek eta hori izan da partidaren amaiera. 22-6 eta gaur bikote bakarra ikusi dugu. Bat hori handia, baina bikote bakarra. Txarran barrun hoiz izan deko bena, bikotea behintzat ikusi dola asko jokatzen.
Abelek agindu, bikain gozatu dit, ezker eskubi, eta Gonzaleze partidu serioa, indarsue, ona hildik. Tanto asko bukatu izkik, hiru saketit atzeren behatzi indako izan dizkik, eta erakustaldi hildie bikote urdinek. Zailezeko eken bikote gorrik, partidu oso zailezuelako hasieratik, baino ben mailazti eman. Otxandoenak hasieratik ikusiek, gaur justu antzen pelota galdu zaziala, eta gainea batzu suerte txarrez, da beste atzuk galdu itulako bordoska galdudik, eta Juantxok ez handik ikizik izan. Lehen esan detena partidu zehar, arek beti alde dula, ize alde dula jokatzeko aurrelaria maila hontan, eta ez ziren ibilitu partidu guztien da atzenen nagusitasun osokin irabazi. Eta hemen irabazleetako bat, Abel Barriola, zorionak Abel. Eskerrik asko. Lehengoan esan zen igun, lauterdian galdu eta gero, orain zure helburua binakako partidetan zentratzea zela, ez nuela azken boladan horretarako aukerarik izan, eta hori zela zure helburua, bueno, ikusi izkizun bi partidetan zentratu baino zerbait gehiago, erakustaldi bikainak. Bai, oso gustora, ez, bi partiduk ere, bueno, esan barra dau gaur, kokan egoera aretzela erresa, ez, azkeneko momentun sartu barra izan dut, eta hoi nabaritu du gure bai, ez. Bueno, kostaintzaioa partidu sartzea, berak, ben maile bino txarragoa eman du gaur, askoz maile hoba daukea, baina, bueno, Sebastian Tani guain arteko bi partidu eta behintzat bigote hona indu, eta, bueno, gustora ez da txapelketa da, baina aukera polite da, torneo, San Ferminetako torneoa, eta guain arte behintzat bi partidu hona jokatu ditu. Oina zena lastima izan da, bileitzarren arteko norgehiagoka ikusteko esperantza genuen, eta azken orduan Gerriko Minez etxi beharra izan du berak, pena handia zuen gainera. Bai, errintzako oso polite zen, ez, gaina nabaritzen zen, bueno, kalera ateazko giroa baztegoan, ez, okerrezpan hau txapelketa baten bakarri jokatu du elkarren kontra, bestela behin ez gaitu, eta, bueno, partidu polite zen, eta azkenen, hoxe ez, pena bat izan du da, lehen bailen sendatu dailela, eta, bueno, suerte txarrakin gabiltze pilotarik azken aldin, ez, goiko mailako pilotari desentai da lesionatzen, eta, bueno, espero zagun azkeneko izatea. Bueno, Gonzalezek eta zuk, bueno, ahalez badaki unolako bikote osatzen duzu, baina gero elkar hartu, jokoan harrapatu, gauza asko behar izaten dira, denean zabiltzate bikain. Bai, ongi gabiltze, batez ere bikote hona iken nahi ez? Hombre, nik argi dauket hemen atzen, bueno, austeko kolpeik eta ez dut ez, eta hautsi barduna Sebastian da, eta, bueno, ni saiatu partiduri eusten alik eta utz gutxi nahiken, eta, bueno, Sebastian aukera sortzen, ez? Eta berare bi partidotan oso zentratu jokatu dut, eta, bueno, ikusi da, ez? Dauken ahalakin eta dauken indarrakin eta kolpekin, bueno, pilotazo baten, pilotari guzti batokiz muitzen ditu, eta, bueno, aurreko bi partidotan behintzat hori erakutsi do, eta gero ongi aukeratzen nahi da, ez? Ongi daukena sartu eta miniken nahi da, eta bestela, nahi usten nahi zait, eta, bueno, momentuz bikote hona iken nahi ga. Bueno, duela gutxi egin izun galdera bera egingo dizut, lauterdiko finala, buruz-buruko finala, lauterdiko San Fermin finala, beste final bat, alako batean etorriko da, txapela ere. Bueno, espero zaun, ez? Lehen esan izotena, ez da txapelketa bat, torneo bat da, garrantzi gutxi xo dauke, baina bere garrantzia badauke, ez? Eta importantea da, torneotan ere bai hor goien ibiltzea, eta, bueno, hoxe nahi nuke, ez? Badamakit, enboa desente, bueno, finaletan sartu, zoi albiste hona da, baina finaletan eurre ematen nahi zaizkit, ez? Tokatzen zaiten egin, eta, bueno, esperantza guztia dauke, urrengoa partidu on bat ingutxinetik, eta ber, irabazi dezakegu. Eskerrik asko, Vale, zuri. Bueno, gaur egurra eman egin dute, Gonzalezek eta Abelek, nolakoa gainera. Erakustaldi bikaina egin dute, eren egun Pitin eta Zubietaren aurka bezalaxe, eta partida honen historia ere laburra izan da, 43 minutu besterik ez du iraun. Estatistikak erakutsiko izkizuegu, eguneko berriak irudietan labur bilduta erakutsi aurretik. Aurrelarien datuetan alde handia ez, ikaragarria, kokak askoz gutxiago egin eta gehixiago galdu du. Egindakoak lau besterik ez, donostiarrak. Sakez bat, agiri zaizkigun. Hortxe dituzue. Sakez bat egin du, Biparetaz, Tejadaz eta Airez beste bana. Galdutakoak berriz, 3 izan ditu, bat erasoan, 2 garbiak. Gonzalezek berriz, egindakoak 12, Sakez 3, Biparetaz 2, Tejadaz bat, Airez 5, atzean bestea. Galdutakoak 2 besterik ez, erasoan bat, behartuta bestea. Eta atzelariek, Otxandorenak egindakorik ez du izan, galdutakoak 6 izan ditu, 2 behartutakoak baina, Barriolak berriz, egindakoa bat izan du, txapa gainean ederki moztuta egindakoa, galdutakorik
bat bera ere ez. 300 eta 63 pilotaka da, 43 minutu iraundu partidak, 20 jokoak. Beraz, larun bat gau ez eskainiko izuegun San Fermin torneoaren binakako finalean hor izango dira González eta Barriola. Beste bikotea biharko norgehiagogatik irtengo da.